Kaixo, ni Yasmin naiz. Duela urtebete baino gehiago, bidaia bat hasi nintzen nire etxetik Marseillan eta Euskal Herrira iritsi nintzen. Bai, bat-bateko maitemindua. Bueno, historia hori ezagutzen duzuela, ezta? Hori bai, gauza berriak ari dira loratzen Nafarroan, eta ezin genuen geratu ikusi gabe. Argi geratu da, jarraituko dugu Nafarroako bide eta errepidetan. Gaurkoan, nora goaz? Kaixo Yasmin, gaur Leitzara goaz. Leitza, Nafarroa garaiko iparraldeko muturrean dago, Leitzaldea izeneko eskualdean. Gipuzkoako mugatik gertu eta Nafarroako hiriburutik 51 kilometrotara. Murgildu gurekin Nafarroako bigarren denboraldian. Iritsi da momentua. Bagatoz, bueltan gaude, heldu gara. Edo bueno, esan nahi duzuen moduan, baina Nafarroairen furgoneta gasolina jarri dugu eta bidean aurkituko gaituzue berriz. Venga, guazen! Kaixo, nahi Markel, zer moduz? Egunon, osongi. Ongi, bueno, Bai. iritsi berrian Leitzan, Bai. eta hemen nago, zuen estudioan. Ze taldeko estudioan, ba? Bueno, bai, ensaio lokalen, esango genuke, bai. Ze taldeak katez da, ezta? Bai. 2013tik, 2014tik. Amairun sortu zen taldean? Bai. Berezen saiatzen lehenago hasi ginen, 2012 urten. Horretzen ez gaina Singestarreko mikrofonak erabiltzen ginen zela. Ampli berdinetiken ateratzen ziren gitarra, ahotsak, bajue gaina hasieran ez gineuken. Eta gure aurreneko, gure kontzertu, estreinaldi kontzertue baino aste bat lehenago, 3 egun, 4. Horako zoratxe, bajue lortu ginen nola datxe, Julen. Esaten zen bukle bat soltatzen ginen hor. Eta gero ja seria epizkoak gaixokin hasi ginen, baina bai. 2012 ensaiatzen hasi ginenen. Hori da, gero 2013 ja pizkoa seriogo eta 2014 aurreneko kontzertu ditzen duzu. Aipatu duzu Julen, nire ematen sesazte zaretela kuadriakoak, ez? Eta gero sortu zen taldea kuadriatik, ez? Ez da hori edo? Bai, gutxi gora bera bai. Hasiera baten, adin ezberdinetako jendeaga. Ni naiz zaharrena, 28 urte ditut eta gaztenak 24, 25. Ez ga kuadrileko jendea hasiera baten, baina bai urteotan joan gala elkartzen elkarrekin eta gaur egun ibiltzen gala hitzen 30 persona denak elkarrekin eta bai gau kuadrilekoak. Gaina hori aurreneko kontzertutik hasi ginen 6ek, oraindik saitzen du 6 berdinek. Euskata saltzeko, kate zen estiloa zein da? Da gutxi gora bera hardcore melodiko bat edo, ez? Izango litzeke ez dakit, leheno komentatzen haituko bezala, metalerantzako da pixkoat pop eta poperantzako izango metalagoa. Ze azkenen bi estilo diferente hartzen dituen musika estilo bat da. Eta ez dakit, zerbait diferentea ere bai iritzen zaio dela, ez da gehiagia itzen den musika eta ez dakit, urtek joan ala gaina musika estilo ere bai aldatzen joan ga, pixkoat gure esentzia hartu arte edo. Unaien guturalak eta nire ahotsa melodiko zegoan hasten dituenak. Zuek bi abesariak zarete, zu metal eta zu pop, hori da? Hori da. Eta jendeak nola hartzen du hori nasketa bitxi hori? Egia esan zuzenekoatan batez jendea oso gustora gelditzen da. Nik uste gure punto fuertetako bat zuzenekoak diela. Eta batez zuzenekoan ondoren hurbiltzen zaiunen jendea, esaten du, igual ez da gehien entzute duten musika edo entzungo nukena, baina bai pasatu dut momentu bai da. Eta alde hortatiken oso eskertu gaude jendekiko, beraien eskerronak emateatiken. Orduan, alde batetik hoi, eta bestetik ez dakit. 50 minutuko kontzertu bat izaten da, normalen, bastante intensoa. Eta hoxe, hatzen gara erbait dena ematen, eta normalen jendea egia da gustora ateratzen dela, eta guk beti eskertzen du olako apoia, eta asko galetzen dute aber nondik eta ditun, aber nola eta nolako kontrastea ez, zaten zinun bezala. Eta azken nik uste gure referentzike bai hain diferentek diela, gure referentek, bakoitzeko bai bere aldera eman edola, ez? Bera beti izan da asko zen musika estilo gorragoa edo gustatzen zena, eta ni izan naiz,
pues gustatu zaizkiona dena, baina imaginatzen zituzunak eta dena. Miley Cyrus eta dena, baina gaina bere Hannah Montana garaietan. Bai, ematen nion. Ez da, hain diferentek izatea biri, baina, bueno, geroztan, nik uste geroz eta gehiago asmatzen dula musika estiloakin eta elkarrekin nola konpenetratu eta hori. Eta musikaz edo melodiaz aparte, letrek ze kontatzen dute? Azkeneko CD hontan argi ziluntzen, orain dela denbora asko atea dena. Alde batetik daude kritika sozialak, beste alde batetiken gauze personalak ere bai, bizitaz hitz egiten dure bai pixko bat, hausnarketak, gazten mobidak eta holako historik dira. Gehien bat, bai izan du da gauz ezberdinen arteko nasketa bat. Halare, egia da beti letratan saiatzen gala pixko bat jendeka bere ikuspuntu kritiko aukitzen eta bakoitzek bere konklusioak ateratzen eta hausnarketak egiten. Ez du mezu zehatz bat eman nahi gure pentsiakera inposatuz edo baizik eta gutxi gora bera kontatzen du guk nola ikusten duen eta jendek gure ikuspuntu hortatik interpretatu zala bakoitzek nahi duen modu ere. Bai, modu filosofiko bat kontatzen ditu gauzek. Bastante metafora beltzen ditu. Eta ipatu duzue, disko berria atera duzue, eta kontzertu batzuk ja eman dituzue, ez? Bai, batzuk bai. Gernika, Leitza, Altsasu, Hendaia, Madrid, Parisen, inkluso ikusi du. Baina bain dela urte batzuk izan dut. Bai, da. Eta baita ere, elkarlanean Pleura taldearekin, ze Pleura guk, Nafarroa ere bai, elkarrizketatu genuen, bueno, iazko denboraldian. Eta, nola egiten da elkarlana Pleurarekin? Lagunak dira, fijo. Basu biole berdina da, así que bai, konpartitzen du bajista eta hoxe, ordutiken, kontzertutan eta hola, tokatu zaiu joatea gu ikustea, gure ikustea ere bai kontzertutan, eta Madridea joan ginen elkarrekin. Eta esan Kriston Migakin ginen zen, ja bihurtu ginen talde berdin izango ginen zela, bi grupoak kostaran hasi, batzuk juergar alde batetik inadeltzen, beste kapaltzea, beste... Bueno, geratuko dugu. Eskerrik asko. Zuei, totzatik, Katez, izen ona, zalantzari gabe. Hori bai, hurrengo elkarrezketan, musika edo dantza generoa guztiz ezberdina izanen da. Kaixo Alain! Apa, zer moduz? Ongi zu. Ongi, hemen gaude Leitzako herriko plazan. Bai. Zu Leitzarra zara? Bai, Leitzarra naiz betidanik. Bai. Betidanik. Baina Leitzarraz gain baita ere zara dantzaria, ezta? Bai, dantzaria naiz, aurrerantza talden. Bizi guztien izan naiz dantzaria, 12 urte nitunetik aurrerantza talde txikin sartu eta gaur egun ja heldukin edo talde ofizialeko partaide bai. Eta ze dantza mota dantzatzea dituzu beraz? Leitzen denetik dantzatzen du, ibi izan gara ikorrontzikin eta holakoak, baita ere, Leitzeko behi tradizionalak ingurutxoa eta ezpata dantza, eta baita ere beste herritako dantzak eta holakoak ere. Aipatu zu ezpata dantza. Nik uste badaukazula zerbait komentatzeko honen inguruan, edo ez dakit nik entzun dut duela gutxi, gauzak aldatu direla, ez? Edo... Bai, ezpata dantza izan da, betidanik dantzatu den dantza bat Leitzen, etorri zen Bizkaiatik, eta, da dantza bat, politiko soziala. Bai? Bai, bere izaera ala do. Ja, 6 bat urte baitare beteko ditu. Eta duela, 6 urte izan zen 2015 lehen aldiz emakumeek parte hartu ginuna dantza honetan. Zer sensazio izan zen lehenengo aldia, emakumeak egotia erdian, ez? Egi esan urduritasun handia. Ni akordatzen naiz noski aldaketa handia izan zen. Eta inorrek ez zuen espero herrin, eta zurrumurru batzuk ere bai ontzien, asko ensaiatu ginen emakumeek, asko prestatu ginen egun hortarako. Zurrumurruk, ez dakitzet, azkenen akordatzen naiz atea behar ginen egun hortan bertan, ni neola urduriez urrengoa eta plaza nola, eta nik esaten venga, ez dut deus gaizkin, dena ongi ate beharra da, eta ondoren akordatzen naiz bukatu zenen ja behin saioa,
Eta etorri zen jendea emakume batez ere zoriontzea emozionatuk, nire izpenea rizurretu zitzaiten eta guzti, orduan gogatzen naiz izan zela, orduan eukin nuen sensazioa esaten, zein duen, emakumek zein duen, ze aldaketa indun dantza talde bezala, lehitzen baitare. Bai. Orduan herriaren erantzuna oso positiboa izan zen, ez? Bai, beti da norbaitet zaiona gustatzen, edo norbaitet tradizioan gehiago mantentzen dela, edo gehiago gustatzen zaiola, modu hontan edo modu bestela. Baina bai, nik uste izan zela eragin positiboa batez ere, eta erantzuna baita ere hein handi baten positiboa izan zela. Tradizio eta modernitatea, elkarrekin joan aldirela, ez da? Bai, noski. Tradizioa da zerbait, nik uste zaindu beharra dukeula, batez gurea bezalako Euskal Herri baten, eta lehitze bezalako herri txikitan. Tradizioa da zerbait zaindu behar dena, baina tradizio honek implikatzen bado talde sozialan bat edo baztertu izatea, kasu honetan emakumeek aldaketa bat beharra da. Bai. Ikusi dugu baitere, grabatu genuen bere garaian baitere lesakan eta ezpata dantzan ere bai emakumeak sartu berriz ziren, orduan ematen du, dela mugimendu bat Euskal Herri osotek zabaltzen dena eta nire ustez gutxienez oso positiboa da. Bai, hala da, nik uste baitan. Eta gainera zu ere bai bazara hemen Leitzako telefeministako kidea, orduan emakume gisa, dantzari gisa eta feminista gisa oso importantea da. Niretzako izan zen, ez dakit, oso garrantzitsue. Emakume bezala, feminista bezala aldarrikatzea eta dantzari bezala baita ere agertzea horreta esatea. Hau bizi guztien izan da gizonezkoana, ikusi den dantza bat, baina emakumeek baita ere gaiga eta baita ere ongin dezakegu eta baita ere merezi du hemen egotea, lehen lerroan. Eta gero ikuspuntu zabalago batetik nola ikusten duzu Euskal Dantzako etorkizuna? Garaiek aldatzen doaz, jendartea aldatzen doa baita ere, eta tradizio asko egia da galtzen dabiltzela, gaur baita ere musikak eta dantza motak ere bai eraldaketa handiei jasaten nahi die. Baina nik uste Euskal Herri, nik Leitzetik enitzen banu, esango nuke Leitzen bai daukela etorkizuna. Leitzen tradizio handia dago, dantzakiko maitasuna handia dago, eta herrik beti erakusten do, edo zein dantza saio da honen, edo zein erakustaldi da honen, herrik asko laguntzen do. Eta gazteen arten baita ere, eta gazte emakumeen arten baita ere badago gogo handia ezpatantza ikeko, ikasteko eta hemen Leitza mantentzen dela ikusten da, dantza pelikulan Leitza zen toki zoragarri bat, nik uste plaza honetan zegoela, ez? Estena, grabatu zirela estena batzuk, toki ikaragarria ematen du, Leitza dantzaren esentzia dela, edo ez dakit erraten, baina ikusten da, dela toki on bat dantzatzeko eta mantentzeko tradizio hauek. Hala da, Leitze da herrioitako bat, zaindu behar dona berea eta defendatuko dona berea. Aldaketa batzukin, edo behar dien aldaketakin, edo behar dien berrikuntzakin, baina mantenduko dona nik uste beti. Ez ikusiko dugu, hori espero dugu. Ni baitar. Eskerrik asko. Zuri. Leitzako herriko plazan kriston giroa somatu dugu. Saltzaileak, musika, kuskuseroak eta izkina batean gotzonek bere txokoa mantentzen du. Ea zer dioen. Kaixo. Gotzone, ez da? Bai. Zer moduz? Ongi, hementxe hotza pixka bat pasatzen. Bai, baina azokaren beroa ere atseginera, bai, hemen sartzen dira produktu onak, eta ikusi dituk zure gaznak, ni oso gazna zalean nahi. Bai. Azalduko bidazu ze gazna mota den? Bueno, hau ardigazta da, Idiazabal sor marka. Ados. Guk iten dugu hemen Leitzen. Bai. Eta, ardi latxan esnekin iten dela, esne gordinarekin. Euskal Herriko eremu oneri dagokion sor marka bat da. Idiazabal, bai. Saiatzen ga hartalden zikloak eta errespetatzen, beren deskansua ematen, alik eta modu iraunkorrenan tratatzen ditugu gure animalik. Hori jakin nahi nuenik, zezuk bultzatzen duzu beste ekoizpen eredu bat, ezta? Halaxe da. Nekazaritza iraunkorra deitzen diogu guk.
Eta, bueno, nekazaritza iraunkorrak lotura handi edo garai baten gauzak egiteko zegoan moduarekin. Ez? Bertan zenitun rekurtsoekin iten zinun bai abeltzaintza eta bai nekazaritza. Eta gaur egun egiten duguna da, teknika aldetik eta horrela, gaur egunean ere baditugu gauza onak, pixka bat gehitu, ez? Baina oinarria da, ez, gure atzekoen, gure arbasoen jakintza guzti hori. Eta mantendu, eta baina aldi berean modernizatu, baina zaintzen, ez? Bai animaliak, bai planeta... Bai lurra zaintzea oso importantea da. Aztu egiten gara, baina gaur egun esate baterako eredu industrialak duen zehunditako bat, erronka handietako bat da, klaro, produzitu egiten da asko, ez? Baina erabiltzen diren ongarri guzti horiek, erabiltzen diren fitosanitario guzti horiek ari dira lurraren osasuna hiltzen. Lurrak duen mikrobiologia guzti hori akabatzen, eta hori ikaragarri importantea da lur sano bat edukitzeko, belar on bat edukitzeko, eta ardiak nutrizio aldetik abertsa den elikadura bat edukitzeko. Dena osotasun baten barrenen ulertu behar da. Hori da, bai, nik uste ikusi zaitu dela, pixkat Kaparroson makroetxealdeko aurkako mugimenduan, ikusi zaitut oso indartsu eta presente, zergatik importantea da zuretzat proiektu honen kontra egotia. Esan behar dut, 3.500 behi zeuzken, orain baimena badu 7.200 edo jartzeko, bikoiztera dijoa, baina 1.000ko kopuru bat ere, edo 500ko kopuru bat ere, da erraldoia. Esan nahi dut, volumen handi horietan behin 300 behitik gora ari zarenean edo inkluso 200 behitik gora, ja galtzen duzu autonomia, ez? Dependentzi zugarria duzu kanpoarekiko, bai behiek elikatzeko orduan. Ikulu horietatik ez dira ateratzen behiak, daude erabat ikuluratuak, ez? Espazio itxi batean buru asko, eta horrek ekartzen duna da, animalien osasunarengan ondorioak ditu. Personetan orain birusan historiarekin eta ez, asko esaten da, ez, pilaketak saiestu behar direla, baina eske animalietan gauza bera da, baina gaina ditu kriston inpaktoak ingurumenean. Aipatzen da isurien kontuaz, ez, gas isuria, baina ez da gas isuria bakarrik. Gero hoien residuak nola kudeatzen dituzu, hoien pixak non bota behar dituzu edo purinak. Ez? Behar dituzu kriston lur eremuk. Eta hainbeste kastigatzen dira lurrak, ari direla lurrak ondatzen, baina baita ere kutsatzen lurpeko ur guztiak. Baina eskega du beste elementu bat, eta da, sozialki ere kriston inpaktua duela. Txiki pila bat desagertu egiten dira. Esan behar da, 20 urteren buruan, 28 urteren buruan Nafarroan pasagara, 1.200 baserri izatetik esne behietatik bizi zirenak, gaur ez dira iristen ez da 150 ere. Pentsa, ze galera egon den hor. Ikaragarria. Eta ez posiblea dela aldaketa erraldoi bat gauzatzea hemen Nafarroan Euskal Herrian? Bai, baina aldaketa gertatzeko bi gauza behar dira. Batetik behar da konsumo estrategia potente bat, esan nahi dut, konsumo ereduak berak aldatu egin behar do, gizarteak hasi behar do eskatzen beste erabateko elikagaiak, hasi behar dugu hitzetatik ekintzetara pasatzen. Filosofikoki ez, denak bai gaude kezkatuta klima larrialdiarekin eta ingurumenaren kutsatzearekin, baina prest gaude esate baterako esne litroa, euro bat eta 20 zentimo pagatzeko, edo prest gaude jogurrak pixkoat gehiago pagatzeko, prest gaude esneki horiek gehiago pagatzeko. Osea, hor konpromiso bat behar do gizartearen aldetik. Baina behar do konpromiso bat ere instituzioen aldetik. Instituzioak jarri behar dituzte mekanismoak, neurrik aldaketa hori, transformazio hori egiteko. Baserritarrak edo nekazariak edo abeltzainak bakarrik ezin du egin. Pizgarriak behar ditu gauzak ongi egitek eta gauza gaizki egitea penalizatu egin behar da. Eta hori administrazioari dagokio. Momentuz, guk badakigu zer egin, non erosi. Hori da, eskerrik asko. Bazuei. Guztiaren jabe
izango dut. Jepe ongi. Hemen gaude Leitzako gaztetxean. Bai, Nola du izena? Ateka Beltz. Ateka Beltz. Ateka Beltz gaztetxea bai. Eraikin, erraldoia da. Bai. Baina beko partea soili da gaztetxe, ezta? Hoi da, behiko partea da gaztetxea eta antolatzen du edo gestionatzen du Gazte Asanbladak, bere ardura da hemengo mugimendu eta hemengo azpiegitura eta dena antolatzea. Eta gero gaineko guztia, herrigunea, etxe guztia da herrigunea, izena da herrigunea eta daude proiektu diferente pile bat eta Gazte Asanblari zeitu zitzaion behiko pisu hau eta hau gestionatzen dugu, hoi da. Azkenen da herriri 1000 gauz eskaintzen dizkien toki bat eta gaztetxea bakarri da parte txiki bat edo parte bat bakarra da. Eta gaztetxean noiz jaio zen? Leheno kuartel bat zen, duela 100 urte Guardia Zibilean duzen 100 urtez. Eta gero Guardia Zibile joan zen herriko beste zea batera, beste eraikin batea, zena uso kulturali edukatiborako eskaini zuena eta Guardia Zibile sartu zuen hor Napar gobernuk. Eta orduan hau suelto gelitu zen, utxe gelitu zen, eta gaztek eskatu zuen giltze almazen bat bezala erabiltzen zen. Eskatu zuen giltze, sartu ziren eta sarraia aldatu zuen eta hemen gelitu ziren, paretak botatzen hasi ziren. Eta nolabait gaur arte, Gazte Asanbladan generazio pile bat pasatu die orduzki hoztiken. 16 urte? Hoi da, 16 urte. Duela 7 bat urte, intzen festi handi bat, Ateka Rock, ez dakit bat ematen dugu izan zen, baina Ateka Rock intzen. Eta horko dirukin eta udalan parte zeba intzen eraikin guztie berrituz, eraikin zar batzen. Orduzki hoztiken herrigune bihurtu zen eta azkenen Gazte Asanbladak etzun behar eraikin guztia. Azkenen praktikotasunera eta behiratuz, bihurtu zen herrigunea eta hain momentu honetan eragile pile bat, talde pile bat, daude. Eta nola definituko zenuke gaztetxearen 16 urteko historia goin arte? Buf, aldakorra izan da. Ez dakit, Gazte Asanbladatan nik uste pasatzen denare bai dela, daude jende gaztea da bilena hortan, kanpoan ikasten du, ez dakit prekariedadea, lan asteburutan, ostalaritza. Orduan zaila da beti biltzea eta nik uste esango nukena dena oso aldakorra. Ezin da ulertu inondik inoa toki batekoa ezin da beste toki baten aplikatu eta garai batekoa ez dare. Eta gaur egun, hemen gaztetxean ze ekintza mota edo ze aktibitatea egiten dire hemen? Denetik egiten da, gehien bat kontzertuk eta eskaintza kulturala izan hori dena, baina azkenen eraikin honetan antolatzen edo ibiltzen den edozein pertsonak behar balin bado otordu bat iteko toki bat hau da, barra behar balin bado hau da, ez dakit kontzertu bat dena delakoa. Orduan, Gazte Asanbladan partetiken bai antolatzen dena generalen dela eskaintza kulturala eta edo beti daude hitzaldi txarla edo olako gauzek. Baina hori da, azkenen gaztetxea bera erabiltzen du herriko talde pile batek edozein gauzetako. Oso politialare bai eraikin hontako mundu guztik sentitzea, eraikin hontako txoko guztik bere parte ez, gaztetxea da, baina erabili dezakegu guk eta berdin edozein leku etxe guztin zehar daudenak. Eta ari jarraituz nahiko nuke jakin, zuk zer uste duzu, gaur egun egiten den errepresioz gaztetxeetan eta egoera zorrokorrean, ez? Iruditzen zaitena da beti hor nolabaiteko margen baten ibili den mugimendu bat dela, ez? Okupazioa zelako edo bat edo beste. Eta horrek beti eman digula margena gauzekiteko gure baloretan eta hori da garrantzitsuna. Denatan garrantzitsuna da hori eta legen bukaeran ibiltzea ere bai garrantzitsua da, ze bestela ez ginuzen eukiko gaur ginuzen eskubidek eta hori dena, eta honek ekarri gatxo honeaino, eta iruditzen zait oso polite, nik uste bain jendeare bai dela konturatzen hori, ez? Margen horik daukean garrantzie. Covidekin jasotzen nahi gan muga guztik eta limite guztik, nola bat gazterie badijoa ohartzen, ostia, margen horietan badago espazioa, badago lan egiteko eta abantzatzeko tokie. Orduan, aprobetxatzen elkarrizketa hau deialdi bat bezala mutu nahi baduzue, baduzue zuen tokie, bai leitzek, balimazate leitzeko gaztetxe, baina zuen herritako gaztetxetan bai baduzuela tokie seguraskire eta atek zabalik. Gaztetxeaz gain baita ere, ikusten dugu nola gazteok ere gerozta zaitasun gehiago ditugu aurkitzeko aisialdi espazioak, bai denboran eta bai fisikoki, ez? Eta nik ikusten dugu gutxienez zerbait larri gisa, ez dakit zure begietan... Bai, nik ikusten dutena da honek, onera ekartzen gationa dela jendek pentsatzea norberan, ez? Individualismoa bideratuta dago dena, horrek eramaten gatio pentsatzea gugan bakarra eta problemak ez izatea kolektiboak, baizik eta problemak ulertzea norberak dauzkun gauz bezala eta guztiz kontrakoa, bakarrik aurre egitea oso zaila izango litzeke problematika
guztiokei. Azkenen espazio gutxi ematen zaiu, baina gazteek eta gaztek ez du behar espaziorik ematea. Guk espazioak sortzen ditu, daukegu inorrek baino kapazitate gehiago hortako. Bai. Eraikin hau eduki baino lehen, Leitzen Gazte Asanblada zeon, eta horrengatik gaude gure bai oain hemen, ez? Gazte Asanblada horrek eramantzun urrengo generaziora, eta aitako generazio batek aukera dauke eta okupatzen dut toki bat, eta bain bai daukegu espazio bat lan iteko, baina ez dela inongo espaziorik behar, eta ez da gu bezalako etxe puske behar lan egiteko eta burukatzeko eta bida. Gazteka zerratia aldatu gara lima du gaztekin gaude. Eta, bueno, gaztetxearen etorkizunari begira, nola ikusten, nola irudikatzen duzuzuk urrengo urteak edo... Jo, kuriosoa da, ez dakit, individualismora eramaten gaitun guzti honetan, nik uste azkeneko urteotan sare sozialak hauiak guztiz pertsonala da, baina sare sozialak eta gaur egun funtzionatzeko daukun modu guzti honek eramaten gaitu gure burun bakarra pentsatzea eta horrekin hautsi behar du, horrekin... Beraz gaztetxe eta sare sozialak ezin dira elkarrekin joan? Bai, aldi elkarrekin joan, eta de hecho baditu sare sozialak, baina bakarrik eskatzen dena da, ez dakit, pauso bat atzea eta objetibitate puntu batekin behidatzea, ze azkeneko 10 urteetan hainbeste aldatu bali bada, hemendiken 10 urtera ere bai ikaragarri aldatuko da, eta Euskalo ze gertatuko da. Eta Euskalo ze pasatuko den, hori da. Aurretik inbarra du eta inbarra ditu, hori da. Telefonoak modu batea aparkatu eta hori da, importantzia eman kaleri eta... Bai, bueno, jakin ezin dugu jakin, baina bitarten egin ezakuna, gaztetxearen pistatxo bat egin dugu. Bai, noski. Venga. Urrengoak gazteak dira ere bai, eta gaztetxe gainean topatu gara haiekin. Gurekin, Ilarregi anaiak. Kaixo bat, kaixo Janet? Ina, taldean. Zer moduz? Ongi? Urduri, pixkat agian. Bueno, pixkoat buruei ganden jarrita, baina urduri oraindik ez. Bueno, tensioan bai, beti txapelketa guztien zehar bezala eta ikusten da eguna heldu dela, baina urduritasun gehiago ukiko du hemendik bi egunetara. Hori aipatu behar dugu ikuslei, zeren saioa grabatzen da, eta 2 egun barru jokatuko da Nafarroako bertso txapelketaren finalean, eta zuek biek, han egonen zaete, anai gisa, ze pixkat Arzaius familia bezala ez, jokatuko duzue, elkarrekin kontra nola ba? Bueno, bigarren aldie da finalen batea kantatzea tokatzea iguna eta orain arte saio askotan aituga batea, bertso eskolan beti batera, sariketatan igual tokatu izan zaigu noizbait. Orduan, guretzat arrarotzat bintzat ez dut ikusten, eta ez dut ikusten lehiarik egongo denik, edo gehiago izango da bestentzat lehia zein geldituko da, zeanai geldituko da aurretik, gaztea edo zarra. Baina, bueno, polite da plaza hortan biek egon alizatea, eta guk sari bezala ikustegu gehien bat. Eta, bueno, azken fina horrekoan, hemen bertan Leitzan jokatzen, eta, de hecho, zu Jones irabaki zenun, ze sensazio izan zen zure herrian irabaztia? Irabaztea beti da sentsazio ona. Eta, bueno, justo herrin izatea, netzako bai izan zela saio bat berezigoa, ez? Jende pilo bat bildu zen saioa ikustea, semifinal bat izateko ez dena igual hain ohikoa Nafarroko txapelketan, edo behintzat azkeneko urtetan ez dela olakoik eman. Eta ni egia esan da oso babestuta sentitu nintzen herrin, entzuleen parte handi bat, izelako Leitzekoa, edo Leitzekoa izan dare nire inguruko jende asko zeolako entzulen arten, eta ni bastante babestuta sentitu nintzen, eta jaso nun erantzun horiez, nire bertso bakoitzeko publikoak bueltan ematen zuen erantzun positiboi. Ados. Agian bitxe iritiko zaizu, baina eginen dizuet, emanen dizuet nire iritzi bat. Ikusi nun finalaren kartela, afitxa, eta, irudi bat edo bururatu zitzaidan burura zen ikusi nun, finalean emakume bakarra bat agertzen dela, saio Alkaiza. Eta, ez txokatu, baina nire galdera zen, finalean, Nafarroako bertso txapelketaren finalean, emakume bakar bat. Zen mezu hartzen duzu ontatik? Bai dela alde batetik errealitatea ez dela islatzen Nafarroan gaur egun bertsolaritzak bizidon errealitatea, ze emakume bat baino gehiago da bertsotan nahi dena eta maila oso honen nahi dena gainea. Beste alde batetik, orain dela 2 urte etzen bat ere egon emakumeek eta urteen bat, mintzatzera positiboa ateatzeatik, eta gero beste, Nafarroan bai dela justu kasu bat, emakume
portzentaioi finalen ez dela islatzen errealitatean bezala. Gero Isilaban ikusi ginen adibidez 3 emakume eta 3 gizon izan ziela, azkeneko Bizkaikoan ere 4 emakume eta 4 gizon izan ziela, Gipuzkoakoan bai. Orduan bai kezka hori sortzen dela normala den bezala. Nik uste horri den lana dela bertso eskolatatik tenkatzea, ze askotan adin erabakigarria izaten da gaztea zanen edo nerabea zanen, hor askok ematen du atzera pausoi edo igual ez du babesik sentitzen aurrera pausoi emateko. Orduan bai, lana iteko badaola ikusten da, baina kontzientzia badaoz, ez zu harritu baldin baza, beste jende asko ere harritu baldin bada, kontzientzia bat badaolako da. Eta hori alderdi positibo bezala ikusi liteke. Bestalde, beste informazio bat posteko edo ekorri izateko, belaunaldi bereak oso fuerte datoz. Zuek adibidez oso gaztak zarete, baina txapelketa osoan ere bai, gazte asko ibili ziren eta oso ongi. Nik uste badela pixkanaka ematen nahi den prozesu bat, baina beharrezkoa den prozesu bat baita ere ez. Kentzen balin badituzo gaztek, Nafarroko txapelketa izango litzeke duela 10-15 urte izaten zen txapelketa berdine. Bertsoa osasuntsu mantendu behar balin bada, behar ditu gaztek, behar ditu maila honen aritzen dien gaztek, eta lehenagoko idoloak izan duzienari lekue kenduko dioan gaztek. Entzuten un aurten txapela emango don Estitxu Arozenak, elkarrizketa baten esaten zula, berak espero dola gazte belaunaldi berri bat sartzea, eta ez sartzea zaharrak erretiratu dielako, baizik eta zaharran gainetik gelditu dielako, ez? Eta nik uste dela gaur egun gaztek daukeun edo bete beharko ginuken papera, ez? Dela, oain arte bertan egon du dien bertsolarik beraien ekarpena indue, baina nik uste horrekin hautsi beharra dula, eta guk gure gaur egungo ikuspegitik kantatu behar dula, gure gaztea hots batetik eta gure diskurtsoak plazaratu behar ditula, eta ez askotan inertziaz gertatzen dena, ez? Dela aurrekoak induen hori replikatzen saiatu. Nik uste horrekin hautsi beharra dela, eta gaztek gure ahots propioz eta gure egunerokotasuneko gauzek kantatu behar ditula, aurreko jende horreri leku pixko bat kendu zalbaldin bada. Bai, eta gero horre onda Nafarroko bertsoa txapelketan finaletan, ez txapelketan eta ez bertso mundun. Egon da bai utzune bat finaletan gazte aldetik eta duela 10 bat, 12 bat urte bai egon zen Julio eta sartu zienen finalera gaztek heldu die, baina gero horre ontzen eten bat finalen ikustezena erabat jende berdintxu ezela eta ez zela ikusten gaztek bide aiken nahi diela gehiagin nahiz txapelketan izan ala, finalari begira, bintzat etzen hori ala ikusten. Eta bain ematen doa dela ja gaztek aigala sartzen finaletan, aigala toki bat iken, da gaina ez toki bat eman zaiguna, baizik guk hartzen duna txapelketan. Eta nik uste oso garrantzitsu dela alde batetik, jende berrierak hartzen dolako txapelketara finalera, gazte gehiago erakartzen ditolako, eta gazte bertso eskolatan nahi dien gazte eta umentzat ere izan daitekelako aldiziente bat, bersotan segitzeko, maila hobetzeko eta motivazio bat ikusteko, ostia gazteko horra idea, nik ere segitu behar dut bersotan, eta igual egun ematen hor kantatuko, eta igual ez da helburu baina behintzat motibatu gaztek ikusita nola badauden Nafarroko bersogintzan. Azkenen finala da gehien erakusten dena txapelketa osotik, ala ez luke behar igual, baina ala da, eta... Eskerrik asko. Zueri. Esan zerbait erantzun bai, egon lasai, begiratu zer daukadan barnean, ez du deratu azalean, zenbat bidai, zenbat ez bai beldu. Abestiak hola dio, ezkeratu azalean. Eta nik ere bai, gauza bera erranen nuke. Leitza barnetik ezagutu behar da. Eta horretarako, batzuetan kateak apurtu behar dira. Berandu